Eneko! Jolastu nahi Nerea? Ez alduzu ezer berezirik ikusten? Ez, ezer berezirik ez. Ea, begiratu ongi niri. Sudurra okertu zaizu. Ara bestea? Ez, zapia? Zapia daukat lepoan? Zapi bat baino ez da. Urbik utzi dit, Bai, asko gustatzen zaizkio zapiak. baina hau berezia da. Magikoa dela esan dit? Zapi magikoa? Eta zer egiten du ba? Ez dakit. Magikoa dela besterik ez dit esan. Benetan? Aizu, zergatik esan behar zian gezurra? Probatuko aldugu. Bai. Baina nola egingo dugu? Galdera ona. Astindu airean, ea zer gertatzen den. Astindu? Bai, Benetan? bai. Banoa, Ez da ezer basa? Lurra garbi hautzi duzu. Nire txanda. Ze? Ezer ere ez. Antxo, honek ez du funtzionatzen. Ez dakit. Agian, hitz magikoak esan beharko ditugu. Hitz magikoak hori da. Zein ote? Zein? Badakit! Prest? Bai. Zapi magikoa! Zapi magikoa! Jarri agerian! Eskutuko! Nire txanda. Zapi magikoa, oso jatorra eta laia zara, urbirena zara, koloretsua eta bueltak ematen dituzu. Oso magikoa eta benetan jatorra. Leko! Jatorra. Leko! Bertxetan, batzuetan, nahiko ongi moldatzen zara baina hitz magikoak esaten. Ezer ere ez. Gontxo. Urbiri galdetuko diogu. Urbiri? Bai, Ongi! Bazen! guazen. Oi. Alferrik ari ginen. Ez du hitz magikorik behar. Ez, urbik esandakoa egin beharko dugu. Gaizki ulertu ez badiot, esan du. Zapia gainean jarrita lo hartzen badugu, inoizko ametxik ederrenak izango ditugula. Hori esan du, bai. Eta, aizu, amets gaiztuak usatzen omen ditu, ez da? Bai, honekin amets gaiztoak izatea ezinezkoa da. Ai, eskerrak, batzuetan amets gaiztuak izaten ditut, eta ez zait bat ere gustatzen. Nik ere bai, baina lasai. Amets gaiztoak ez dira benetakoak. Egia da. Aizu, gu bigara, eta zapi magiko bakarra dugunez, zotz egin beharko dugu. Orduan nik probatuko dut. Azteko peta ez. Zotz egingo dugula. Pita margarita txuria eta polita. Aizu! Tiri. Tiri, ez. Tramparik ez, Eneko. Ez, horrela ez. Arri horri ar. Ados. Arri horri ar. Bat huts. Arri horri ar. Arri horri ar. Nik irabazi dudanez, nik probatuko dut lehen da bizi. Ados. Gero ni, Bai. Ametxon. Horrela? Ea. Hala. Gilo egin. Nerea, Ze? hor altzaude. Hemenago, lo egin. Ezin dut. Ezin ez lokartu. Saiatu, itxi begiak. Ze, ez! Baz baduzu lorik egiten, ez du funtzionatuko. Baina, geliri! Ezin dut. Sentitzen duteneko, baina orain nire txanda da.
Notan? Ez, iso. Ja? Ez bazara isitzen ez dut lortuko. Shhh. Ja? Hau da! Nik ere ezin du lortu. Nik uste dut nekatu behar dugula loak hartzeko. Nekatu? Ados? Goazen nekatzera? Goazen! Goazen. Buah! Ho! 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 Tu. Kaixo! Hei! Kaixo, asto! Zertan zabiltzate? Nekatzen! Nekatzen? Uf, ni neka eginda nago ba. Beti bezala, asto. Ui, ze zapi goxoa. Nahiko, ez? Bai, neko. Ea horrengoan funtzionatzen duen. Ea ba. Goazen. Kontxo! Guk ez, baina honek zapi magikoa probatu du, Bai, eta funtzionatzen duela dirudi, ezta? Honek zapi magikoarekin edo gabe, beti lo ederra hartzen du. Bai, da zezurunga. Bakizu? Nik gaur amets politak izango ditut. Bai, eta nola? Benetan desiratuta. Desiratuta? Desiratzea magikoa da. Bai.